Txirrindularitza izango da gaurko saioko protagonista. Eta horretarako Euskaltel Euskadiko kirol zuzendaria ekarriko dugu, bai. Eta bide batez, txirrinduarekin lotutako proiektu polit bat ezagutzeko aukera izango dugu. Ez zaitezten mugitu, oraintxe hasiko gara eta. Bizi eskola proiektu badaukeu, Arrigorriagan laguntza ematen dieu, eta aurreko batenan izan itzen. Gutzako erreporte polit bat iten gainea, Politeo. Polita, oso polita. Ikusi zuek ere zituen ematek eskaldau txiki batekin, zer erraz zuritzen dian, Eta, bueno, proiektu hori ezagutzeko, onena, berta jutia, ane ongeata. Guazen area. Bueno, hemen gaude, Arrigorriagan, eta gaur dakizuen bezala, bizi eskola proiektua erakutsiko ditugu. Bizi eskola, ja 2020 garren urtean hasi zen, martxa pixka bat hartzen. Proiektu hau Pedro eta bere emazteak sortu zuten, proiektu sozial bada, ez da. Konpotarrentzako sortu zen, migrantei laguntza bat emateko, papelak eta ateratzen eta zituzten bitarten lan egiteko, diru laguntza horiek izateko, eta gero beraien kabuzia kanpoko enpresetan lan abiatzeko. Proiektu honen helburua da, azkenen hemen lanen aidien bezala, behaien etorkizune argitzea, ez da, hemen lanen hasita, pixkanaka, pausok ematen jutea, papelak ateratzeko eta beraien etorkizune argitzeko. Kanpotar guztik Afrikatik datozte, hemen adibidez Suli daukeu lanen, Ginea Konakritik dator, gero Kamerundar desente daude, Gambiatik ere bai, eta Senegaletik ere bai. Daun material guztie, donazio bidez iritsi daunea. Bizikleta edo material horiek danak konpontzen dituzte, danak txukun jarri, eta gero alokairu zerbitzue dau, bizikleta horiena, salmenta zerbitzue, eta jendeari laguntza ez, behar duten eozinekintzatatako bizikletak behar dituztela, laguntza bat ematen zen. Eta bizi eskolan esperientzi ezberdinak ere bizitzeko aukera izango da, adibidez tandem bat daukagu. Tandem horrekin eskaintzen zaie, adibidez itxu bati, bizikleta gainean ibiltzeko sensazio hori zer den. Gaur adibidez, Arrigorriagako biztanle bat etorri zaigu, itxua da bera, Jesus, eta Guaforekin tandemean ibili da. Esperientzia hori bizi izan du, itxu batek bizikletan ibiltzea, leku askotan ezin daiteke ikusi eta aukera hori ematen dugu. Eta ez itxuei bakarrik ez, azkenean edozein eratako pertsonek erabiltzeko aukera izango dute, bai helduek, ezin dutelako bizikletan ibili, edo sekula ibili ez direlako, ez dakitelako, eta hori sentsazio hori bizi izan dezake. Ikastaroei dagokienez erakusten dute zerotik bizikletan ibiltzen, trafikoan ere bai, nola pauta batzuk, ez da, trafiko irekia daunen nola ibili bizikletan, eta gero jinkanak ere bai, habilidade hori hobetzeko, eta bizikletak elektrifikatzen. Bakoitzak bere bizikleta oain modan dau motorra, bizikleta motordunek eta erostea, eta bueno, azkenen presupuestok oso altuk behar die hortako, eta hemen erakusten dute bizikleta bakoitzak bere bizikleta nola elektrifiko daik. 2024 begira, garrantzitsuena guretzako bizikleten elektrifikazioa izango da. Horrekin egingo dugu aurrera, eta Arrigorriagako udaletxearen laguntza izango dugu. Proiektu hortako bizikleta guztiak erdi prezioan eskainiko ditugu, beste erdi prezio hori udaletxeak ordainduko baitigu. Bueno, eta hauxe da gure bizi eskola proiektua, espero duzuen gustuko izatea, eta Arrigorriagatik besarkada bat eta hurrengora arte.
Agur, kampion! Agur, peio! Aupa, Peio, eskerrik asko nagusi, hostia, mena gota, onda, egia esan, proiektu politak itetu zuen, zorionak, ekimen horregatik eta jarraitu horretan,